Caribe aldean ez daude baina, ederto daude ere han, eta bertsoak helduko dira, gaur guztion mesedean. Ta gu bertsootan bibalkoietan, berez bakoitza berean, esan daiteke gaur ez daudela, gubiok maia berean, gubiok maia berean. Naiz altuera desberdina den, maia bera daukaguna, balkoi batean txupinazoa, dugu gauza ezaguna, aurrean gabi karaoketan, eginaz bere jarduna, eta horrela ikusten dugu kantatu behar duguna, kantatu behar duguna. Horretan oso zalea data, ez da izango arraro, maia berean ezote gauden, hemen entzundet lehenago, eta balkoitan bada aldea, edo bestela akabo, balkoi horretan maia badago, hemen hori ere ez dago, hemen hori ere ez dago. Hasi gera ja guztiak jartzen, tildeak eta puntoak, beti bai dira korapilatxu, maila denen asuntoak, ea pixka bat berdintzen geran, balkoitan lagun urkoak, ea bertxotan jartzen ditugun, hor bigarren pisukoak, hor bigarren pisukoak.